Bueno, eno azpeitin, gaur bai. Kaixo danoi, lehenengo eta behin, eskerrak eman egizkitzuet, larun batekueatik mezuek bialtzen eizeaten danoi, baita argazki eta bideo bialtzen eizeaten oire. Oraindik larun batien pasatzena asimilatzen ari naiz, ikeragarria izan zen, eskerrik asko danoi benetan, animuek ematen egoteatik, mendilen zai egon zineten nahi, erdikalien zendeten danoi, plazan txalo jotzen nahi zineten danoi, eskerrik asko benetan. Bigarrenik, eskerrak eman egizkitzuet baita ere familikuei, habituallamento bata bestien atzetik han egon zielako, nire atzetik, nire zai, nire atik preokupauta, honenak zeate, eta bideo hau grabatzea, hone, etorri naiz. Loiolako jardinetako atea, hemen hasi nintzen pixkanaka asumitzen plaza aleuko nitzela, helmuga aleuko nitzela, eta hemen eusken nereko harrilakuek zai, baita ere. Hor, furgoneta urdin hori da leku hortan azaldu nintzen momentuen, nioi lekun zeuden eta garrasika hasi zien. Ez dut momentu hori inoiz ahaztuko, ze bai, naiz eta banekin aileatzeko gai nitzela, beste indar klase bat eman zin. Eta ikasberrirako habituallamento arteko bidien lagundu ziben, eta benetan oso eskertuta nago behaiei. Besteik gabe, saioko naiz gauzak ahalik eta azkarren ilotzen, gauza asko daude prozesatzeko, ikusi gabeko bideo batzuk erakutsi ez ditutenak, pixkanaka erakusten june izkitzuetenak. Norbaitek, oin arte bialdu gabeko argazki edo bideoi baldin badauke bialdu mesedez, horrekin montaje polit bat nahi deteta, eta besteik gabe, saioko naiz aldeten azkarrena ilotzen gauza, baina, aurreko bideotan esan da bezala, enao azpeitin, kanpu nao, enao azpeitin, gaur bai. Baina hastie ez dut hemen pasatzen, beraz saioko naiz aldeten azkarrena gauzak egiten. Bale? Hoxe, eskerrik asko danoi eta hurrengo arte. Eurre!